Egun on guzti hori eta ongi etorri aurrenek irakurriko ditut gaurko mezaren intentzioak. Bere lehenengo urtebetezean Agustin Lizarralde, eta gero Itziar Razunmendi, Luis Epelde, Carlos Arrizabalaga, Begoña Elorza, Juanito Urteaga, Tere Larrar, Koldo Odriozola eta emazte Maria Pilar Aldalur, Brigida Aldalur, Maria Ángeles Larreñaga, Candido Larreñaga eta emazte Juanita Sarriegi, Jose Zudupe eta emazte Saturnina Unanue, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Jesus Osinalde, Aiestaran Gaizarain zendian hildakoak, Itziar Alberdi Urzelai, Abelino López, Iriondo Etxaniz zendian hildakoak, Jauregi Epelde zendian hildakoak, Kabue Jauregi zendian hildakoak, Jose Izagirre emazte Agustina eta Seme Juan Ignacio, Milagro Zabaunz, Iñaki Arenas, Manuel Zudupe eta emazte Maria Areta, Begoña Larreñaga, Don Simón Arambarri Apaisa, Manolo Villarreal, Ángela Larreñaga, Julián Larreñaga eta Rufina Aramedi. Eta nola ez, bakoitza ditun maite hildako guztiak ere kontuan izango ditugu gaurko meza honetan. Zeri dio, Pasko egun zoriontzua. Ongi etorri, Pasko igande honetan, Jesus piztuaren inguruan elkarrekin egingo dugun batzarrera. Gaurkoa dugu urteko iganderik handiena eta nagusiena, pozgarriena. Hona hemen, gure fedearen oinarri eta iturri den gertakizuna. Jesus heriozatik piztuerara igarotzea alegia. Jesus jaunaren garaipena ospatuko dugu. Jesus piztua gure erdian dugulari. Ospa dezagun poskarioz eta eskerronez eukaristia hau. Zutik hasi gaitezen gaurko ospakizun hau bada abestuaz.
Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Garizuman zehar eta baitek ere, Aste Santuko ospakizunetan, arrazoi asko eman zaizkigu gure fedea berritzeko. Eta esaten genuen, horren helburua da, azken batean, Paskoan gure bataioko agindua berrituz, gure bataioa berritzeko. Baina egingo dugu, keinu xume honekin, hoxe egingo dugu. Zenide maiteok, egin diezaiogun otoitz, jainko geure jaunari, Pasko gau santuan bedeinkatu genuen ura, bataioaren oroipenez, geure burua zirtatzeko erabiltzera goazen honetan. Urronek, berrizta gaitzala, hartu dugun espirituari, beti leial izan gakizkion. Hartuko dugu ura pozik. Aita onak, eraberritu gaitzala, bedean sendotu, itxaropenean alaitu, Eukaristia honen bidez, bere reinuko mailan jartzeko gai egin gaitezen. Amen.
gloria in excelsis Deo. Egin dezagun otoitz. Jauna, egun honetan, heriotza garaitu duen zure seme bakarraren bidez, betiereko biziaren ateak zabaldu dizkiguzu. Egizu gure jaunaren piztuerako festaburua ospatzen degunok, Espiritu Santuak eraberriturik, biziaren argira piztu gaitezela. Zure seme, Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Pedrok honela esan zuen. Badakizue zer gertatu zen Galileatik hasi eta Judea osoan. Juanek erakutsitako bataio ondoren. Nazareteko Jesusena, alegia. Jangoikoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutua, eta on egiten eta deabruak hartutako guztiak sendatzen igaro zena.
Jaungoikoarekin bait zegoen. Gu gera, arek judutarren lurretan eta Jerusalenen egindako guztien testigu. Haiek, habe batetik zintzilikatu eta hil egin zuten, baina 3. egunean jaungoikoak piztu egin zuen eta agertzea eman zion. Ez ordea herri guztiari, jaunak lehendik aukeratutako testiguei baizik. Guri, ura hilen artetik piztu ondoren, arekin jan eta edan genuen hoi. Eta agindu zigun, herriari erakuz geniezaiola eta aitortu, bera dela jaungoikoak bizien eta hilen epaile ipini duena. Profeta guztiek egiten diote aitormen, harengan sinisten duten guztiek hartzen dutela beraren izenean pekatuen barkamena. Jaunak esana. San Paulo apostoluak Kolosarrei. Zenideok, Kristorekin berpiztu zeraten eskero, zabiltzate goi ondasunetan bila. Han bai dago Kristo jaungoikoaren eskuin aldean jarririk. Irrika itzazue goiko ondasunak, eta ez lurrekoak. Hil bai zerate, eta zuen bizia Kristorekin jaungoikoagan eskutaturik dago. Gure bizia den Kristo agertuko denean, zuek ere agertuko zerate, aintzaz arekin batera. Jaunak esana. Zuti, prestatzen gera, Evangelio Santo entzuteko, aleluia bestuaz. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zure jauna. Larun bat biharamonean,
Astearen lehenengo eguna argitzean, Maria Magdalena eta beste Maria hilobia ikustera joan ziren. Aingeru batek honela mintzatu zitzaien emakumei. Zuek ez izan beldurrik. Badakit Jesus gurut ziltzatuaren bila zatoztela. Ez dago hemen, piztu da. Berak esan zuen bezala. Zatozte eta ikus ehortzirik zegoen lekua. Zoazte azkararen ikasleen gana, eta esaiezue piztu da jenartetik eta hor joakiezue aurretik Galileara, han ikusiko duzue. Horra nik esan. Ilobitik harin aldegin eta bihotzikaraz eta pozaren pozez laisterka joan ziren ikaslei berri ematera. Eta halako batean bidera atera zitzaien Jesus eta esan zien, poztu zaitezte. Haiek hurbildu ziren eta auspez oinak besarkatu zizkioten. Orduan Jesusek esan zien, ez izan beldurrik. Zoazte eta esan nire senidei Galileara joateko. Han ikusiko naute. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Onatzo iluntzan Pasko gaubelan esandakoak esango ditut, ez da? Azken batean, claro, ospakizun berdina da, Pasko igandekoa, gaurkoa, eta atzo gaubelakoa. Gaurkoaren luzapena da, ez da? Bueno, igande bakoitza bezala, beti Paskoa da. Eta, aurrena, hori Pasko zoriontsua, benetan, opa dizuet guzti hori, eta horrekin esan nahi dut, izan dezagula grazi hori, ez da? Itxaropenaren indarra gugan sendoa izan dadila eta fedean eraberritu gaitezela. Azken batean, Pasko zoriontsua, ospatzen diogunean elkar, hori esan nahi dugu. Ez da, jaunagandi datorkigun hori, gugan egiaztatu dadin. Bueno, askotan, batez ere elkarteko aitortza ingendunean, esan nuen, ez da, gaizkiaren indarra handia dela. Ikusten ari gera, ez da, egunero, gaizkiaren indarra munduan zenbaiterainokoa dan, ez zaigu gurun sartzen, ez da. Nola izan daiteken hori, nola gertatu daiteken hori. Eta hori gaizkiaren indarra da, guztiongan dagoena, gure bihotzetan ere bai. Gaizkiaren indarra, botere asko dutenek, kapazitate gehiago dute gaizkia egiteko. Guk gure txikian, batzutan ere, gaizkiaren indar horregatik ere besteeri kalte egiten diegu. Eta gaizkiaren indar horrek, gure barruko bihotzona eta gizatasuna zauritzen ditu. Zauritzen ditu. Esan nahi du, hori gure itxaropena batzutan makaldu egiten dela, ez da, itzali bezala. Gure itxaropena zai geratzen da askotan, ez da, zai bezala, ez da. Larunbata santu luze baten antzera, ez da. Gure bihotzetik askotan sortze zaigu jauna, noiz beteko dituzu, zuk agindutako pakea eta bizi betea. Eta beti zai bizi gera, alaxe da. Pentsa San Pablo zedarki izan digune, zuen bizitza, Jesu Kristogan dago, jangoikoagan eskutaturik. Beti zai bizi gera. Baina jaunaren zai. Jangoikoagan eskutaturik dagoen jaunaren zai. Izan ere, Kristo da gure pakea, esan dugu, San Pablorena da horiek, Kristo da gure pakea, gurutzean gaizkiaren indarra
gainditua izan da, Jesusek gainditu zuen hori, eta orduan Paskoan hori da, ospatzen deguna, ez da. Jaunaren zai beraz, ez da. Kristo da gure pakea, eta Jesus berpiztua gure itxaropena. Da, zer suposatzen du Jesusen piztuerak gure giza historian, eta gure fede bizikizunaren historian, gure fedearen historian. Zer suposatzen du Jesusen piztuera? Eta oroitu nituen atzo, askotan oroitzen dudana, ez da? Lazkao txikik bere etxe aurrean eserita, egun sentiari begira, esantzuna. Egunaren haurtzaro zera, bihotzeko egun senti. Eta giza historian da gure fede esperientzian, Jesusen piztuera bizikizuna. Jesusen piztuera ez da besterik gabe, bai, hilobi hautsik zegoen, ez da hori, ez da. Jesusekin topo egin behar da, eta bizikizun hortara iritsi bizi da, ez da. Makumeaiek ere bidean, zijoaztela, jaunarekin aurkitzen dira, ez zan nahikoa izan hilobi hutsa, jaunarekin, eta beste aldetik, baita ere, esaten die, hori giltzarri bat bezala da, bi aldiz errepikatzen dana, esan nire zenidei Galileara joateko han ikusiko naute, jauna ikusi behar da. Ikusi zentzu hortan, bizikizun hori, bizi da, hori, bizikizun hori egin behar da. Galileara, Galilea, gaur entzun dugu aurreneko irakurgaia, nun hasi izan dana, Galilean hasita, Jesusen historia. Eguneroko bizitzan esan nahi du, han arkituko naute, Galileara joateko. Hori da. Beraz, Jesusen piztuera, bizi betearen egun sentia da. Eta egun senti hori guretzat, itxaropenaren indarra da. Osea, zai gaude, benetan zai gaude, bizitzan askotan momentu ilunak dira, eta gure itxaropenaren makaldu egiten da, bai, zai gaude, baino jaunaren zai, guretzat itxaropenaren indarra hori da. Makumei esate zaiena, postu zaitezte, ez izan beldurrik. Hori munduari begira, guk askotan sentitzen dugu, beldur hori, zalantza horiek, eta nun gaude, noa goaz. Piztu da, esaten du ez da, piztu da, berak esan zuen bezala. Joan, eta esan nere zenideri hori. Esan hori. Eta hori, lehen hasieran esan dizuedana, bagarizuman, da santutan, da zenbat arrazoi eman zaizkigun, gure fedea indartzeko eta sendotzeko mundu giro hortan. Hor bizikera, baina hor. Gure fedea hula dalako askotan, eta gure itxarapona kolokan egoten dalako askotan, ez da. Horregatik, askotan, zai bizigera, itxaropenaren indarrez jaunaren zai, baina hori isiltasunean eta otoitzean janaritu behar da, sendotu behar da. Tuntzarreko liburu batean esaten dan eran, bai, ona da isiltasunean jaunaren salbamena itxarotean. Hortan gaude, eta hortik, esaten diogu elkarri gaur, hori, pazko zoriontzua. Hori danak guregan gordailu bat bezala daramagu mundu alderbezontan, baina hori daramagu. Eta horren lekuko gera gure apaltasunean, gure argi izpi horrekin, ez da. Hala izan dira, zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena.
Sinisten den, sinisten den. Egin dezagun otoitz, jarri ditzagun, Jaungoikoaren eskuetan gure beharrak eta eskariak. Mundu zabaleko nazio eta herri guztien alde, beraien arteko harremanetan bakea nagusi izan dadin. Eskadi ezaiogun jaunari, Eliza osoaren alde, Eliza guztien alde, mundu honen erdian, Jesusen pizturaren lekuko adoratzo izan gaitezen. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure herriaren alde, denon laguntza eta borondate onarekin etorkizunerako bide egokiak zabalditzagun, guretzat eta gure ondorengoentzat. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure artean eta mundu zabalean bataioa hartuko duten aur guztien alde, beraien guraso, famili eta kristau elkartearen laguntzaz Jesusen egiazko jarraitzaile izan daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure gure lagun eta zenide hildako guztien alde. Jesus piztuarekin bat eginda, zeruko Paskuan parte hardezaten betiko. Eskadi ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Asko pozez eskaintzen dizugu jauna opari hau. Honek sortzen bai du eta janaritzen harrigarriro zure Elizaren fedea eta itxaropena. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin ora bihotza Hauna gandazkadu eskerra jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereiziki Kristo gure Paskoa hila eta eskenia izan den egun honetan. Bera da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere eriotzaz gure eriotza esereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztian iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren
gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu behituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen dituguno, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur hemen bildurik, Jesu Kristo gure jauna piztu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun Jangoikoaren herri osoarekin. Eta gogoan izan, jauna, gure artetik, zeure gana, joan zaizkigun eta gaur oroitu nahi ditugun gure zenideak, lehen esan ditugunak. Eta orain, errepikatzen dut, lehenengo urte betetzea, ospatzen dugun Agustin Lizarralde. Eta beste zenide guztiak, zure semearekin bat egin diren ezkero eriotzean, piztueran ere berarekin bat izan daitezela. Eta hildako gure zenide guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko Agustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, haren erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aiton zegoetan zerana,
santu izan bedi, zure izena. Etor bedi, zure erreinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala, lurrean ere. Emaigu zuka, egunotako ia, barkatu gure zoka, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegu ezkero, ez gaitzatzu utzi, tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Atera gaitzazu etsipenetik, tristuratik. Ta emaiguzu guri bakoitzari, gure munduari, pakea. Jaunaren pakea beti zuekin. Eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona Jesusek berak utzitako bere sakramentua. Hemen elikatzen dugu, indartzen dugu, gure fedea, sendotzen gure itxaropena. Zorionekoak onen maira deituak. Jauna, ni ez nahi Señor, zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatu. Igandean bizi, igandetik bizi, igandera, izan bizi.
Ohar bat nahikizue ematea. Bantzan igandean, abizue eman genduen bezala gure goizemanik, hile honen otaseian, Paskoko laugarrengo igandea, eta Elizak hartzai onaren eguna ospatzen duna. Egun horretan, Azkoitiko Eliztaro, gure eskerrona nahi digu eman, gure erretore, onfelixi. Dakizun denez, urtarrilean bete zituen 50 urte bere apaizkoan. Horregatik esker honezko otoiz bat egingo dugu goizeko ameketako meza nagusian. Dei bat, berezi bat, Azkoitiko Eliztar guztiei egiten diegogu. Eta batez ere, esango nuke, hainbat guraso gaztek azkenengo 14 urtean hemen katekezin ibili dienak, bere seme alaba txukin, eta hainbat aholku jaso dituenak, aholku onak, gure erretore Don Felizenak, esker honezko otoitz ontane parte hartzeko. Eta baita ere, nola ez, hainbat gaixo lagun izan dalako, dei berezi danatzako. Eta gero, ondoren ingo dugu, bazkai bat, anai arteko bazkai bat, Joseba jatetxean. Izenak emateko, bihartik aurrera, sakristian eman dezakezue. Goizeko meza ondoren, 12 galde arte horre egongo gera, eta arratzaldin, 5 7 bitartian. Hileta baldima, hileta denboran ez du izenek hartuko, baina hileterik ez baldima bitzet, 5 7 dita. Da hileta baldima, 5 6 eta 4 bitartin izango da. Zuen izena emateko. Eskerrik asko aurrez zuen laguntasunetik. Egin dezagun otoitz. Zaindu gaitzazu maitasuna hondiz, jauna. Pasko sakramentu ez, bizi berriturik gure fedean eta itxaropenaian, piztuelaren argira iritsi gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta apaizaren bedenkapen nagusia hartu aurretik, abez ezagun zerruluren erregina. Say
datzatela jangoiko alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerra jangoikoari, aleluia, aleluia. Eta Pasko igande eder bat igaro. Zorionak, ez dugu entenditu zeinena zan baino, zorionak.